Pasilio honen ostean, 21. mendeko bakearen gelara heltzen gara, non oso garrantzitsua den ulertzea, gatazka hitzak ez duela zertan eduki behar esan nahi negatiborik, eta bai ordea, hasi aldaketara bideratzen gaituen momentua. Ondo ez doazen gauza konpontzeko aukera da, eta zeintzuk dira erramienta edo tresna egokienak bakearen alde lan egiteko? Zein tresna erabil ditzakegu gure eguneroko gatazka konpontzeko? Irmotasunez hitz egitea, giza eskubideak errespetatzea, bestearen lekuan jartzea, iritzi desberdinak entzutea edota amankomunean duguna bilatzea. Bezalako tresna errazak, baina aldi berean oso zailak erabil ditzakegu. Indarkeria zuzena, fisikoa, itxeskoa edo ikus daitekena, izozmendiaren punta da. Bere osotasuna osotzen duen 10%-a baino ez. Baina gainontzeko 80%-a, uraren azpian dagoena, hori da zati garrantzitsuena. Ikusten ez den indarkeria, estrukturala eta kulturala. Hauek dira indarkeria zuzena eragiten dutenak. Indarkeria zuzenaren adibide ugari ditugu, bata bestea jotzea, iraintzea, gauzak apurtzea eta bar. Indarkeria estrukturalaren adibide bat baztertzea izango litzateke. Indarkeria kulturalaren adibideak sexismoa, arrazakeria, zein hizkuntzan mintzatzea erabakitzeko askatasuna. Gaur egun bakearen alde lan egiteko izozmendi horri buelta eman behar diogu. Estrukturak eraldatuz, indarkeriaren kultura mundu justu bategantik aldatuz.